Kaixo, ni Aitor naiz eta gaur prentsa tailerra irakasgairako blog bat nola sortu azalduko dizut. Kontua da, Blogger Googleen parte dela, hori dela eta beharrezkoa izango da lehenik eta behin Googleen barruan, Gmailen adibidez, gure kontua izatea. Nire kasuan Gmailen badaukat kontu bat, hemen eskumatan ikusten duzen bezala, eta beraz, posible da blog bat sortzea. Horretarako, Bloggerren sartuko naiz. Beraz, Googleen Blogger jarri ondoren, Bloggerren sartu, eta blog bat sortu botoia hautatuko dut. Titulo bezala, prentsa tailerra jarriko dut, eta helbideari dagokionez, hau da, ondoren gero, gure bloga nola agertuko den, interneten zehar nola agertuko den, zehazten duen helbide honetan, prentsa tailerra bhi.blogspot.com jarriko dut. Zergaitik ez du jartzen prentsa tailerra? Hartuta dagoeneko. Baina ez prentsa tailerra bhi.blogspot.com hemen ikusten duzen bezala eskuragarri dago. Eta beraz, aurrera egingo dugu. Orduan, sortu bloga aukeratu. Eta hemen, ez diogu domeinoari kasu gehierik egingo, ze guk sortuko ditugu gure edukiak hasieratik, ez? Orduan, hemen ikusten duzuen interfaz honetan, hainbat aukera ditugu hemen, albo batean, eta gehien interesatzen zaiguna da sarrera berri bat sortzea. Orduan, publikatu baino lehen, gure sarrera sortu beharko dugu. Sarrera honetan sartzerakoan, beste hainbat aukera agertuko zaizkigu. Besteak beste, hau. Gure sarrera honi izenburu bat jarri beharko diogu. Prentsa tailerra nire kasuan. Hemen baita ere, izenburu bera edo beste bat jarriko dugu. Eta azpian, testu bat idatzi beharko dugu. Testu hau edozer izan daiteke. Nire kasuan, denbora aurrezteko badaukat testu bat prest. Euskeraz, gazteleraz edozein hizkuntzatan posible izango da hau egitea. Behin hori eginda, posible da beltzingo, kursiba eta beste erabateko aldaketak edo edizio aukerak erabiltzeaz. Letrari dagokionez, letra ere aldatu dezakegu eta nire kasuan adibidez berdan aukeratuko dut. Horretaz gain, posible da argazkiak eta bar jartzea. Hiperbinkuluak ere egin ditzakegu. Adibidez hemen, EITB-ko bideoa dago. Izan ere, prentsa tailerrean kazetaritzaren kontua ere landuko dugu. Orduan, bideoa agian interesatzen zait, eta jarri dezaken nonbaiten, adibidez. Teleberri dagoen hitz honetan, posible da URL-a goian dagoen helbide luze hori jartzeaz. Eta hemen sartuz gero, ondoren, bideo honetara eramango gaitu. Hortaz gain, posible da argazkia jartzea. Agian interesatuko zait hemen azpian, argazkiak jartzea. Edo bideoa. Baina kasu honetan, bideo eta argazki horiek nonbaiten izan behar ditugu. Orduan, fitxategi hauek aukeratuko ditut, aurretik, karpeta batean sartu ditudan argazkiak igonik, ez? Orduan, Bloggerrerako argazkiak honetan, prentsa argazkia, hemen kokatuko dut. Eta ematen badio, igo egingo da. Horretaz gain, beste argazki batzu ditut. Orduan, besteak ere igongo ditu. Orain ziurrenik, zuzenean leku berean joango zara, edo eramango gaitu, eta guztiak sortuko ditu. Horrela, azkarrago eta denbora gutxian, igon ahalko ditut. Kasu honetan hau GIF bat da. Orduan, mugitzen da. Hemen daukagu kasetaritza, argazkigintza, Bloggerraren logoa eta prentsaren
irudi bat. Hortik aurrera, bueno, badituguan beste edizio aukera batzuk, ez? Eta, azkenan Worden daudenak baino simpleagoa dira, baina, bueno, posible da, honi, forma, kolore eta ezaugarri ezberdinak ematen. Gaiak ere aukeratu daitezke. Aurrebistari ematen badiogu, ikusiko dugu nola geratuko den gure bloga. Nik aurrebista eman dio danez, ikusten duzu hemen, aurrebista, hau ez da inon ageri, ez dago interneten momentuz. Inork ezin dizkigu jarri komentarioak ez beste zer. Baina, atzera banoa, posible izango da, publikatzea. Eta publikatu botoiari emango banio, edo, bueno, kasu honetan hemen dago, ez? Hau itxi dezakegu. Publikatu botoiari emango bagenio, gure sarrera hori publikatuko litzateke hemen daukagu, bai? Dena delakoa gaitik, gure sarrera luzatu edo moldatu nahiko bagenu, hemen editar sekzioan berriz ere sartu halko ginateke. Beraz, aldaketa bat egin dezaket, adibidez, letra handituz, ez? Eta aktualizatuz. Orduan orain, publikatu dut, eta publikatu dut letra tamaino horrekin. Hortaz gain, gure blogari, diseinu ezberdinak eman aldizkiogu, ez? Orduan, hauek dira dauden diseinu ezberdinak, barruan dauden zona ezberdinak, era ezberdinean kokatuta jarriz, ez? Eta adibidez, nire bloga orain momentu honetan horrelakoa bada ere, posible da beste diseinu hauek guztiak ezartzen. Demagun, nire interesekoa dela, ondorengo estilo, soho estilo honetan dagoen estilo. Besterik gabe, begirada bat eman diezaioket, bai? Eta gustoko dudan, hemen atzean agertzen den argazkia, letra eta kolore mota hauek, aplikatuko du nire blogean. Horrek suposatzen du, hemendik aurrera, nire prentsa tailerra publikazioa, sarrera, bestera batean, kasu honetan ez da ikusten, baina bestera batean ikusiko dutela kanpotik. Orduan, behin nire sarrera eginda, besterik gabe atera naiteke, eta posible izango da interneten nire blogaren sarrera topatzen. Horretaz gain, hemen badaude beste konfigurazio aukera batzuk, posible da, autore ezberdinak eta beste kontu batzuk aldatzea, bale? Besteak beste, hizkuntza ere aldatu dezakegu eta hain zuzen ere euskaraz jartzea ere litzateke bat ere aukera ona, bale? Orduan, gordeko dugu konfigurazioa eta hemendik aurrera euskaraz ikusiko dugu gure bloga, bale? Edo beharko genuke, ikusi beharko genuke. Vale, ber blog honetan ikusiko du nire bloga. Eta hemen dago, nik egin duan bloga, nik aukeratu duan estiloarekin edo gaiarekin, ez? Eta hemen daukago nik egin dudan sarrera. Beste sarrera bat egingo bagenu, edo nuke, hemen azpian hartuko litzateke, eta horrela jarraipen bat eman ahalko litzaioke nire blogari. Bueno, hau izan da guztia. Besterik gabe bukaeran saioa itxi, eta gure lana egin egongo da. Besterik gabe blogerren sartu, eta guereko kontuarekin berriro sartu gaitezke, eta era honetako blogak garatu eta bete, ez? Eta hain zuzen ere hori da prentsa tailerran egingo du. Besterik gabe, ondo izan, eta ikusi arte. Agur!